gure kasuan, Armeri Eskolaren kasuan, 4-5 urte atzera egiten baldin badugu, bai egon da joera bat euskalduntzearena, eskaintza beti izan da elebiduna, euskaraz zein erderaz, baina bai egon ziren urte batzuk, euskararen matrikulazioa igo egin zena, eta pixka bat, behintzat, kuota bat hartu zuen, eren bat, edo hortikan pixka bat gorago ere bai, ez? Gure kasuan erdi eta erdi, edo pixka erdia baino gutxiago euskeraz, eta erdia baino pixka bat gehiago erderazko matrikulazioa daukagu. Naiz eta eskaintza guztia eduki bietan, bi hizkuntzatan. Gure kasuan, Unió Ibarrengo kasuan, guk pixkat bilakara eduki dugu entzekoa, baina bidea desberdina. Orain dela 4 urte, gure eskaintzaren ehuneko handi bat, 60 bat esango dut, 70 bat erdera zan, erdera gutxean zan, eta 50 euskeraz, eta hori aldatzen joan da azkenengo 4-5 urteetan, eta orain buelta eman diogu horri. Orduan, eskaintza gutxi gorabehera orain aurtengo datuek dira, 70 bat euskera hutsean eskaintzen dugu, 10 elebiduna esango dugu, B+ modeloan daukat aukera, ikasleak aukeratzeko euskaraz orderaz, eta 20 erderaz da. Eta matrikulazioa datu horietan ibiliko da. Egia da, adibidez, gure kasuan lehen esan duen bezala, orain dela 4 urte erdera hutsean eskaintzen ziren ziklo batzuk euskaratzen joan dira, eta horre balioak sortu behar izan dira. Orain dela 5 urte, ziklo bat erdera hutsean ematen zen, eta han zegoen baliabide guztia ziren erderaz. Gure kasuan, eta zuen kasuan berdina gertatuko da seguruenik, hor hezkuntzako baliabide dauzkagu erabiltzeko, laguntzeko, orduan bai sortu behar dira hor baliabideok, hola da, ez dagoena hori da, sortzen joan behar gara, baina, esango nukenik modu naturalean sortzen ari gara. Urtero eskatu izan digute, ze behar ikusten ditugun euskaratzeko materiala edo, eta horre pausu horiek ematen dira eta baliabide batzuk jartzen dira, hainbat irakaslek joateko horrek garatzen, ez? Gauza ona bezala edo esango nuke, lehen egiten genuen erderaz zegoena euskaratu. Gaur egun igual, kasu batzuetan ja sortzen ari gara zuzenean euskaraz, ere bai, material bat, erdibideko pausu hori eman gabe, ez? Batzuk eten bat bezala egiten dute, lanbide heziketara salto egiten dutenean, erosoago sentitzen dira, ez dakit familia asuntua dan, edo zein dan arrazoi nagusia. Ingurune igual erdaldunago batetan dauka bere eguneroko bizimodua eta erosoago sentitzen da erdaraz. Gure ikastetxe batera ikastera datorren pertsona bat, herri euskaldun batekoa baldin bada, ez zaio kostatuko ibilbide hori, lanbide heziketako ibilbide hori euskeraz egiten jarraitzea. Baina herrialde erdaldun batekoa baldin bada, bere burua askotan sentitzen du erosoago erderazko ziklo baten, naiz eta ikasketa guztiak euskeraz egin. Egitura sendoa dago lanbide heziketan eta unibertsitatean eta euskeraz jarraitzeko zure bidea, esan dugun guztiengatikan, badauka gaina balio erantzi bat euskeraz ikasteak, mintzat kalterik ez, hori garbi dago. Zer egin daiteken hor, egiten ari garen guzti hau, ez? Balioan jarri, eta ibilbidea euskeraz egin dezakezula hor dagoela egitura guztia montauta, hor daudela baliabideak, hor daudela gu, apostu bat egin euskararekiko,